Ba, bueno, ni Xabier Lazkano naiz, mekanizatuko departamentuan nabil tesisa eitzen, eta hau ja da nire hirugarren urtia. Ni Laura Oka naiz, bueno, elektronika barruan energia metatze taldean nago eta azkenengo urtean nabil baita. Ni Ane Herrarte naiz, fluidoen mekanika bat taldean nago eta aurten hasi naiz tesia egiten. Nik fluidoen garraio propietateak aztertzen ditut, azkenean nahasketa bati temperatura gradiente bat sartzen jakunean. Orduen, esperimentuak egiten ditugu bai unibertsitatean eta egin ditugu be bai nazioarteko espazio estazioan. Orduan alderatuko ditugu bai lurrian, bai mikrograbitatean egindako esperimentuak. Mi nombre es Daniel Maestro, mi tesis está relacionada con la visión artificial para control de procesos industriales y más concretamente el control de superficies especulares y pues dentro de ese tema pues me ha tocado trabajar con una técnica que se llama deflectometría y un poquito pues también con temas de deep learning para procesar las imágenes y detectar defectos más que nada en superficies industriales. Lan ikasten ni nagoena izan zen modelo txiki bat, eta gero hori oin garatu egin jot, ez? Eta hasieran, ba, lan apur bat aurpegi holan, como, baina esan notzen ez, ez. Eta azkenian, bueno, egun baten lagunekin holan hitz egiten, eta, jo, ¿por qué no vas a hacer? Ba, eta azkenian hori, ba, igual, cambio mentalidad hori eukin eban hor egun hartan. Gutxi gora behera argi neukan tesi bat egin nahi nuela. Oso ondo hartu nuen aldaketa hori masterretik tesira. Ze, osea, masterrean azkenean daukagu irakasgai asko, ez dakit, lan asko eta ez zara zentratzen tematika edo gai batean. Eta lehenengo urtea, ba, azkenean, ba, bueno, zure ritmora, zuzendariarekin batera eta gauzak proposatuz asko gustatu zitzaidan hasiera egia esan ez gero, bai. Bueno, nere kasuan, lan ikaste egin nauen talde berdinakin eduki nauen aukera tesia egiteko, orduen ba, esan nauen venga aurrera. Proiektua interesgarria, así que sin ninguna duda. Sí, al final, pues bueno, eso fue una forma de entrar, de empezar a relacionarme con el tema, empezar a conocer un poco esa línea de investigación y luego pues ha sido una progresión un poco natural. Y bueno, surgió la oportunidad de hacer una tesis y la verdad es que pues tenía ganas de aprender más. Mekanizauan barruan, danok dakigu bakoitza nun dagoen, ez? Osea, azkenien, zuk igual zabiz, ba hori lan ikasten, baina zare departamentu horretako beste bat moduan, ez? Orain adibidez, bueno, nire tematikan adibidez, pasan urtean pilo bat lan aurkeztu zituzten eta orain adibidez, bueno, errebisio jarraia egin behar da azkenean, mundu mailan ze egiten den eta horretarako baita, ba, kongresuak eta artikuluak ere proposatu dezakegu. Horretan datza baita ikerketa. Bai, eta igual niretako izan da zelan, ba, zuk pentsatzen zinun zerbait, ba, puntuala zala, gero itxen jatzu enorme tesian. Osea, hasten zara bilatzen, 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 eta dau gauza mordo bat, jende asko ikertzen, eta ba, azkenien zu zentrau bizarela, ba, zurian. Eta hortan, zer itxen duzun ezberdin, eta berri bestietatik. Bueno, pues yo acabé precisamente ayer, ¿no? Este proceso que ha durado unos años. Entonces, bueno, al principio, tenía una temática general, no tenía un objetivo concreto, sino más bien era, bueno, profundizar en una temática que le interesaba a una empresa con la que colaborábamos. Entonces, pues partiendo de ahí, la primera fase fue básicamente pues leer, leer y leer e intentar buscar huecos donde se pudiera mejorar esa técnica o donde se pudiera aportar algo en esa técnica. y que a la vez fuera interesante para la empresa con la que colaborábamos también. Ni argi daukadan gauza bakarra da ikerketa munduan jarraitu nahi dudala. Baina oraindik momentu honetan ez daukat argi, a ber non kokatzen naizen, pentsatu behar dut, buelta batzuk eman behar ditut buruari. Nere kasuan be, nik nahiko argi neukan tesia egin nahi nuela, proiektua niretzat super erakargarria zan, orduan aurrera jarraitzea erabaki. Bueno, nere kasuan, aurreikusita daukagu atzerrira joatia, azkenean proiektu handi baten parte garelako eta beste taldiekin be bai, harremana badaukagulako. Pues en Mondragón Unibertsitatea generalmente las temáticas que se tratan en las tesis doctorales, generalmente no serán cosas que necesariamente hayas trabajado durante tus estudios previos. No habrás tenido probablemente asignaturas relacionadas directamente con esa temática específica, pero son temáticas que se están moviendo en el mundo de la investigación, en el mundo de la investigación aplicada a la industria. Entonces, para cuando terminas la tesis, pues te has formado, has recibido una formación complementaria a tus estudios previos que probablemente sean demandada por el mercado laboral y por la industria en el momento de acabar la tesis, ¿no?